Torri, olentzero eta bai hori gizabale, zeren aurrera. Ongi etorria, bertsoz kantatzea, erakusten duzue, jendea maitatzea, ongi portatu gabe, kontutan hartzea, espero dugu opari, hau nintzek hartzea. Favoritxo bat, dantzak eta begirat egite guztiak. Listo, tortak zate, favorez. Super eskatuta gaude beti bezala, eta gogoia dugu, zein ratu eskala pasatzeko, eta espero dugu ongi portatu izan kontatzea, eta guzti esker bien benetik diotzen.
Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Elek berri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna.
Bertze abisu bat agertu da kotxe bateko giltza bat.
Eleberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Eleberri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Antsietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna.